Agurterdi pilota zaleok, Elgetako udal pilota lekutik. Ados pilotaren udarako azken lehiaketaren ligaskaren amaiera izan da, ona bildu gaituena, gaur hemen jokatuko baitira Ados pilotaren udara CaixaBank lehiaketaren ligaska faseari dagozkion azken bi partidak, 13. eta 14. jardunaldiei dagozkienak urren ez urren. Lehendabizikoan Ainhoa Ruiza Infantek eta Irati Zabalak jokatuko dute Maili Barrokalen eta Oiana Orbegozoren aurka, eta bigarrenean berriz Jere Iturriaga eta Naroa Agirre izango dira Natale Aranbururen eta Maite Ruiz de Larramendi Mujikaren aurka. Hemen Elgetan goizeko 9:30 hasi dira kirol kontuak ez ezik bestelako gauza zenbait ere bai, emakumeen topaketa ari baita hemen izaten, Elgetako udalaren antolakuntzapean ari dira hemen ospatzen. Pilota bermut bat izan da Maite Ruiz de Larramendiren hitzaldi batekin, ondoren bazkaria ere izan dute, eta festari amaiera eman eta eguna behar den legez borobiltzeko pilota jaialdi eder bat udara CaixaBank lehiaketaren partida birekin. Eta sailkapenean gauza asko izango ditugu erabakitzeko. Ziurra den bakarra Jere Iturriagak eta Naroa Agirrek finalerako txartela lortua dutela da, eta beste guztia gaurko bi partiden baitan zabalik. Sailkapena honelaxe dago, Iturriaga eta Agirre, sailkapen buru eta finalean ez egoteko arriskurik bat ere gabe. 5 jokatu eta 4 irabazita 47 puntuko aberasarekin, bigarren postuan 5 jokatu eta 3 irabazita 21 puntuko aberasarekin Natale Aranburu eta Maite Ruiz de Larramendi Mujika, hirugarren 5 jokatu eta 2 puntu dituztela eta 5eko aberasarekin Maili Barrokal eta Oiana Orbegozo, laugarren Mailik eta Oianak dituzten puntu 2 horiekin Ainhoa Ruiz de Infante eta Irati Zabala ditugu, puntu bateko aberasa dutelarik zakuan, 5. postuan aukerari gabe Aldaregia eta Galeano 5 jokatu eta puntu 1 irabazita, eta -34ko aberasarekin, eta bukatzeko azkenik, hauek ere bat ere aukerari gabe ezertarako 6. postuan Eneritzarri eta han hemen diburu ditugu 5 partida jokatu, puntu bakarra bildu, eta 39 puntu negatiboko tanto kopuruarekin. Jaialdiak hasi aurretik, ohi bezala eta Ados pilotak antolatzen duen jaialdi guztietan edo ia guztietan gertatzen den moduan, hemen lehen aritu dira mutil eta neskatiko koskorrak pilotan jokatzen, pilotan jolasten eta jokatzen, eta horientzat guztientzat Ados pilotak oroigarritxoak badauzka, Lakturaleren esnekaxak eta esnekiak, eta horren ostean pilotari guztiek batera talde argazki aterako dute jaialdiari hasiera eman aitzinetik. Eta beste ezertan hasi aurretik eta jaialdiaren inguruko xehetasun gehiagotan sartu aurretik aipa dezagun eman beharrekoa iruditzen zaigun berri pozgarri bat, izan ere lehengo astean Leitzan festetako partida bat izan genuen, eta ara bidean zela Andrea Aldaregiak istripu larri bat izan zuen, 6 egun eman ditu ospitalean, baina atzo bertan bidali zuten erietxetik etxera, eta pozten gara Andrea ondo izango delako. Gaur hona Elgetara etorri nahi zuen, baina azkenerako etxean geratzea erabaki du. Etxetik ziur gaude Ados pilotaren YouTubeko kanalari begira izango dugula Andrea, eta hemendik besarka handi bat, eta laster ikus zaitzagula kantxan Andrea, zeure ohiko maila emateko prest. Hau esan da, eta Andreari aupada igorrita hortxe dira jaialdiaren hasieran jolasten ibili diren mutiko eta neskatikoak, eta gaurko partidan ariko diren lau pilotari bikoteak argazkirako jarri dira, argazki atera dute, pilota zalek txalo zartu dituzte neskak, mutikoak eta pilotariak, oraingoan kantxan zeuden esnekiak eta gailuak erretiratu, eta hemendik aurrera
pilotarientzat izango da plazaren aurrealdea, eta hemen ikusi behar duguna izango da orain zaleen gozagarri, nola hemen zaleen gozagarri ala etxetik begira hariko zareten on gozagarri. Lehen partidan, emanaldiaren hasieran aipatu dut ere berriz ere ez dut uste kaldego izango denik, lehen partida zein izango den zuei guztioi gogoraraztea. Lehen partida honetan Ainhoa Ruiz Infantek eta Irati Zabalak jokatuko dute Maili Barrokalden eta Oiana Orbegozoren aurkaku emankizunean sartu arte seirak eta minutu pare bat izan arte ibili dira kantxan mutiko eta neskatilak jokatzen, eta hori dela eta atzealdea besterik ez dute izan beroketa ariketak egiteko lau pilotariek. Oraingoan etorri dira kantxara, frontisera Ainhoa eta Irati, eta ezkerparetan zazpigarren kuadroan eta lauterdian dira beroketa ariketak egiten Maili Barrokal eta Oiana Orbegozo. Denbora tarte labur bat beharko dute gorputza egokitu eta jokatzeko prest egon arte, eta beraz, orain esan bezala, minututxo batzuk hartu beharko dituzte lau pilotariek, dena erabat prest izan eta partida abiatzeko moduan izan arte. Orain dator sakera Maili Barrokal lenda bizikoz, eta horren ostean ikuste Ainhoa Ruiz Infantek ere sakeren bat atera nahi izango duela partidan sartu aurretik. Atzelariak ere hortxe ikusten ari gara pilotakadak jotzen azkenengo beroketa horiei dagokienez, eta laster izango da hau guztia abiatzeko moduan, baina horren aurretik aipa dezagun sarreran ere gogorarazi dugun zerbait, gaurko jaialdiak izango duen garrantzia. Ligaxka faseari partida bi baizik ez zaizkio geratzen, baina guztia zabal-zabalik, momentuz sailkapenaren bigarren postuan dira Natale eta Maite, baina atzetik dituzten bigoteak ere hortxe dira. Nataleren eta Maiteren oinpuntak zapaltzen, eta horrek esan nahi du emozioa azken unera arte izango dugula, eta gaurko jaialdia amaitu bitartean ez dugula ziurtasunez jakingo zein bikote izango den finalerako bigarren sailkatua. Hilabetearen hasieran irailaren jokatu zen jaialdian Jera Iturriaga eta Naroa Agirre puntua pilatuta finalerako sailkatu ziren, eta gaur ezagutuko dute euren bikote aurkaria zein izango den, eta pilotazaleak askotan hori nahi izaten du emozioa azken unera arte, eta gaurkoan hemen izango du. Maieran matematika eragiketak egiten ibili beharko dugu, eta horretan bakarren batek lagun gaitzak egin geu elkarrizketak egiten ari garen bitartean bikote sailkatua zein den jakiteko. Eta hau esan da, geu isildu egingo gara tarte labur batez partida hasi arte, eta gero berri itzuliko gara geu Elgetako udal pilotalaikuko komentario sotetik. Gaurko jaialdiko lehen partidak zer ematen duen osorik hasi eta buka zeuei helarazteko. Gogoratu, Gorriz, Ainhoa Ruiz Infantek eta Irati Zabalak jokatuko dutela Maili Barrokalen eta Oiana Orbegozoren aurka. Berehala gara beraz, Elgetako jaialdiari hasiera emango dion norgehiagokarekin, oraintxe arte.
Lau pilotariak jokorako deitu ditu. Partidak zuzenduko dituen Gipuzkoako Pilota Federazioko Jon Nuria epaileak. Erantzi dituzte kirol jertxeak lau pilotariek eta une batetik bestera izango dira jendaurreko aurkezpena egiteko prest. Azkenengo boteak eragiten ari zaizkio jokoan erabiliko duten pilotetako bati Ainhoa Ruiz de Infante eta hortxe doaz. Lau pilotariak erdian epailea dutela. Pilotazaleen aurreko aurkezpena egitera, gorriz esan bezala Ainhoa Ruiz de Infante 22 urteko Txandiarra eta adin bereko 22 urteko Irati Zabala Lizartzarra eta Urdinez aurkari 18 urteko Maili Barrokal eta 29 urteko Oiana Orbegozo Azpeitiarra izango dituzte eta Maili ez dugu aipatu, baina Bergarakoa da, hemendik ez oso urrunekoa. Leon Castilloa jaurti du Uriak eta kolore gorria agertu du txapak eta beraz Ainhoa Ruiz de Infantek izango du partidari hasiera emateko ardura. Hortxe ari da Irati Zabalarekin batera. Zein pilota erabiliko duten erabakitzen, hartu du pilotetako bat, aurkariei probatzera eman die eta Oiana Orbegozok Ainhoa Ruiz de Infanteri pilota bueltatu eta bere ala hasiko da partida. Oraintxe pasadio pilota Azpeitiarrak Otxandiarrari eta badoa Ainhoa Ruiz de Infante pauso laburrean sake ateratzera. Korrikaldiari abieda eman eta hasi da jaialdia. Sake gaiztoa Ainhoak. Erantzunik gabe geratu dena ezkerparetari itxatxita zioakion sakea eramaterik ez du izan Oiana Orbegozok, beraz lehendabiziko tantoa Ainhoarentzat eta Iratirentzat. Bi aurrelariak ala Ainhoa nola Maili oso sakatzaile zoliak dira eta sakearen bitartez min handia egin ahal izango diote elkarri. Lehendabizikoan ikusi dugu Ainhoak sake gaiztoa jarri duela. Hau ere luzea izan da, erdi-erdikoa, baina Oianak lehen gertatu zaion antzera ez du altxatzerik izan. Bi eta huts beraz Ainhoak aurkariei sartu dizkien bi tantoi esker. Aurretik dira Zabala eta biak. Ruiz de Infante eta Irati Zabala. Badator berriz ere sakera. Bizkaitarra erdi-erdikoa, aurrera etorri da Oiana eta eragozpenik gabe jaso du. Eta partidako lehen piloteoa ikusi behar genuela uste genuenean gora joan zaio goiko koltsoira Irati Zabalari eta beraz lehendabiziko tantoa Mailirentzat eta Oianarentzat eta horrekin batera baita lehendabiziko partidako pilota aldaketa ere. Maili zuzenean joan da epailearen saskira beste bat hartu eta horrekin jokatu dute gutxienik ondorengo tanto hau. Bat eta bi. Sake gaiztoa motz-motzean ateratakoa, bostet erditik lurretik altxatzen ahal egindu da sakea Irati, baina hain zioan gaizto ez zen eroateko, ez zer egiteko tarterik ez baitu izan hor Irati Zabalak errepikapenean ikusi ahal izan duzuen legez. Bina, markagailuan berriz ere Maili Barrokal dator sakera. Pilotari botea eragin eta sake gaiztoa aurrekoaren emaitza berbera eman diena urdin biei. 3 eta 2 eta jada bi aurrelariak partidaren hasiera honetan tanto kopuru bera amaituta ditugu. 4 tanto amaitu dituzte, aurrelari bakoitzak bina eta 4ak ere sakearen bitartez amaituak izan dira. Berriz ere bueltatu dio pilota Lizartzarrak Bergararrari eta badator Maili sakera, hau ere gaizto zioan, baina ongi altxadu Iratik. Oianak atzera ondoren eta azkenean ezkerrez jo behar izan du eskuinez jotzeko aldatu du eskuz
Eta kontu. Eramaterik ez du izan. Irati Zabalak, 4-2. Eta berriz ere, Magi Barrokal sake ateratzera dator. Abiadura handian doa pilota. Ongi eraman du sakea. Zabalak bien tartera luzean txean. Zabalak ere toki berera. Orbegozok gero pilota astindu du. 3 bostera. Ainoa sartuko da jokoan. Aspalditxoko partez. Partidako eta jaialdiko lehendabiziko piloteo ari gara ikusten. Eta tanto hauetzaile bat ere gaizki etorriko 4 pilotariei. Pilota lekura egokitu eta partidan sartzeko. Ainoa sartuko da. Agi gatzera gainera etorri zaio, baina ongi kendu du gorputzetik pilota hori. Bergarako aurrelariak. Orbegozok luze 3 erditik, Zabal aldera. Pilota bideratu du. Eta Zabalak egokiro bildu. Bientartzera luze Barrokalek. Iratik altxa, Magik atzera. Eta horratzeraka etorri da Irati, baina azkenean pilotara kokatzeko tarterik ez du izan. 5-2. Beste tanto bat urdinez ari direnentzat. Eta euren pilotarekin jarraitzea erabaki du. Magi Barrokalek, oraintxe Irati Zabalaren eskuetan da. Pasa berri dio aurrelariari eta badator. Magi sake ateratzera pilotari punpa eragin eta sake gaiztoa jarri du. Iratik eraman. Magik berriz ere atzera. 4 erditik Zabalak. Eutsi eta Magiri sartzeko aukera kendu gainera. Oianak atzera. Baita Iratik ere besoa luza egin da 4 erditik Oianak. Beko koltsoira bidali du eta hanka sartze honi esker berriz ere sakea Ainoa Ruiz de Infantek berreskuratuko du. Eta zuzenean bibikotek gauza bere egin dute. Partidaren hasieran Ainoa eta Iratik izan dira euren pilota kantxaratu dutenak. Tantoa egin orduko 1 eta 2koan lehendabizikoz saskira jo dute Magik eta Oianak eta bigarrenez oraintxe egin dute gauza berbera Ainoak eta Iratik. 3-5, sake ateratzera dator Otxandiokoa. Labur, aurrez Magik atera duenaren antzekoa, Oianak eraman, eta gero Ainoak atzera luze. Oianak eraman eta Zabal aldera, eta Ainoak kontrakantxatik eta bere burua lurrera botata biltzerik ez, horrez ustean harrapatu du. Ainoa Oianaren ies egindako pilotaka da horrek, Zabalean izan da doi, barruan eta azkenean abiatu eta pilotara iristeko denbora eman badio ere. Ezin izan du pilota bildu Ainoak, 6-3. Arazoak ari gara izaten mikrofonoarekin, baina orain ea bigarren honekin hobeto eta txugunago iristen zaizuen ahotsa zuen etxera, tantoa jokoan izan da orain gutxi arte aurrealdean jokaldi egiteko pilota etorri zaio Magiri eta birritan pentsatu gabe Zabalaldean jokaldi egin eta tantoa lortu du Bergararrak. Eta 7 eta 3 markagailuan bi tanto sartu dizkiete erreskan aurkariei urdinek.
Beste tanto bat jokoan eta 7 eta 3 markagailuan. Lautarditik Iratik ezkerrez jaso eta Magik sartzeko aukerarik ez, kaino egin du azkenean. Bien tartera luze-luze aurrealdean Oianak, Iratik altxa. Oraingoan berak jaitsi du. Lizartzarrak atzera ondoren. Orbegozok ere bai. Orain txetorriko zaio. Sartzeko aukera Magiri atzera. Txokoan Barrena lautarditik eraman eta pilota luze jarri. Iratik txokoan Ainoa gero eta hor nik uste Magi eramatearekin bakarrik ez dela konformatu eta jokaldia egitera joan dela. Eta azkenerako txapazpira joan zaio ahalegin hori. Gainera ere torri zaio apur bat eta azkenean behar bezala ezin jokaldirik egin. 4 eta 7 berriz ere sakea berreskuratu du Otxandioko aurrelariak. Atera du sakea, luze, oraingoan aurrekoan ere luze ipini du. Partidaren hasieran gero motzean eta indar handiarekin atera du eta orain berriz ere luze sakatzea erabaki du. Aurkariak nahaste aldera eta tanto guztian zehar bere izan da agintari eta azkenean atzealdean Oian Orbegozo kargatu eta amor eman behar izan du Azpeitiarrak. 5 eta 7. Atzean Ainoa Ruiz de Infantek bukatu duen lehendabiziko tantoa izan da, azken hau. Berriz ere badator sakera. Otxandiarra pilotari pumpa eragin eta atzera ere luze. Oianak eraman bai, baina pumpa kontrakantxan egin du pilota horrek. Eta beraz, sakez Ainoak egindako 3. tantoa izan da hause, saketik egindakotzat hartuko diogu Ainoari. Bere meritua izan delako Oianaren akatsa baino nabarmenagoa. Sakea benetan pozoitxua jarri baitio atzealdean Azpeitiarrari Bizkaitarrak. Aurreko baino laburrago oraingoan, baina luze hala eta guztiz ere. Txokoan Barrena min egin nahi aurkariei. Ainoa gero Magi adiz zegoen ala baina eta gero Ainoa kargatu du atzera. Iratik sartuko da jokoan. Jaitsi, eraman Magik. Ainoarentzat aukerakoa izan daiteke. Txokoan Barrena luze, lauterdiraino torri behar Magik, baina ongi eraman du. Berriz ere bien tartera jokoan hasi nahi Iratik, Oianak altxa, txokoan berriz ere Ainoak. Sartzerik ez du izan hor Bizkaitarrak eta Lizartzakoak behar baino gehiago loratu du pilota. Goiko koltsoira joan zaio eta 8 eta 6 markagailuan. Eta pilota berarekin segiko dute. Antza denez, Magik eta Oianak. Sake gaiztoa Magik. Iratik eraman. Magik luze sotamanoz. Eten du pilota horren egaldia. Ainoak txokoan Barrena gaizto jarri di aurkariei gero Zabalak. Oianak eraman. Ainoak atzera. Oraingoan txokoan zegoen zuloa baliatzen saiatu da. Iritsi egin da Oiana ordea eta dantzan darabiltza aurkariak. Ainoak txokoan berriz ere heldu eta ireki. Oianak odolkiak ordainetan eman dizkio berriz ere pilota gaizto jarrita. Iratik eta aurrean etorri zaion aukera. Hormabiko ezin dotoreago batekin amaitu du. Ainoa Ruiz de Infantek kontrakantsaraino azkar asko joan da. Magi bere burua lurrera bota ere egin du, baina azkenean biltzerik ez du izan. 7 eta 8 benetan ederra izan da Ainoaren Hormabiko jokaldi hau.
Eta berriz ere, tanto bakarrera jarri dira. Aurkarien gandik, Irati eta biak. Hasi ere, hasi dira bi eta huts markagailuan aurretik. Ondoren, bina berdin du eta Arrezkero partida guztian zehar dira aurretik Maili eta Oiana. Berriz ere markagailuan berdintzeko aukera gorrientzat. Iratik jaitsi, Oianak jaso, berriz ere Lizartzakoa sartu da eta pilota atzera bideratu. Oianak ezkerrez jaso. Luze bilen tartera. Ezker paret handiarekin Ainoak, baina azkenean Oianak eramaterik ez du izan. Eta gauzak ala partidan berdintzea lortu dute, partida ekartzea lortu dute. Ainoak eta Iratik, partidako bigarren berdinketa izan da hauxe. Beste tanto bat jarri du martxan. Ainoa Ruiz Infantek, ongi eraman du Oianak, bien tartera Iratik. Oianak zabalaldera, jokaldia egiten hasi da. Ainoa, baina txapara iban zaio. Kantxaren erdialdera indartsu moztutako pilota hori. Eta hortaz berriz ere aurretik jarri dira. Maili eta Oiana eta badoaz. Beste pilota baten bila, Jon Uria epailearen saskira. Zalantzatu dira. Zeinaterako azkenerako egin dute pilotetako baten aldeko autua. Aurkariei eman diete. Pilota ezakut ezaten. Eta badoa Maili sakera. Sake gaiztoa, seitik ongi eraman Irati Zabalak. Zabalaldera indartsu Mailik. Ainoak jaso, eta gero Oianak atzeratu. Iratik ere luze. Bote txarra egin dio hor pilotak. Iratiri baina moldatu da, pauso pare bat azkar aurrera etorrita. Eta orain Garaitxarreko kolpe hartu du. Ainoak pilota jo eta gero zuzenean jo du pilotak bera, baina ongi dantza denez ez du aparteko ezer. Eta partidan jarraitu ahal izango du. Oraintxe egin dio keinua Maiteri, ongi dagoela adierazteko. Eta ez du, esan bezala aparteko eragozuenik behar bada mina bihar edo berrituko zaio hotzean, baina partidan beroan ari dela segitzeko inolako arazorik ez du izango, hozten gara. Atzelariak elkar hautsi nahirik, eta aurrelariak ikusle soili, orain arte ez baitzaie. Min egiteko bat ere pilotarik etorri, labur geratu zaio Iratiri. Eta behar besteko indarrik eman ez diola eta ez da. Bere pilotaka da txapa gainera iritsi, 11 eta 8. Lanerdietara aurretik iritsi dira. Maili eta Oiana eta berriz ere bat ere denbora tarteri galdu gabe bat atorzakera. Bergarako aurrelaria, sake luzea. Irati Zabalak ongi bueltatua, horre gozok hiru terditik atzera. Osta terditik luze. Irati galdu bera ematen ari zaizkio pilotari. Bi atzelariak, aurrelariek min egiteko pilota errazik izan ez dezaten.
Maili oraintxe pasada erasora. Keinu. Oianak bien tartera jaitsi. Ainoak eraman. Txokoko dejada Mailik. Ainoak altxa eta atzera. Berak aukerakoa. Airez sartu da horre pilota erortzen ari zitzaiola. Sartu da. Goxo. Gainean balitz. Min egiteko aukera apartazuken, baina erortzen doazen pilota horiek ez dira normalean jasotzeko samurrenak izaten, eta kasu honetan horixe pasa zaio Ainoari. 12-8 markagailuan. Mailik sake luzea jarri du orain ere, eta hau ere erantzunik gabe geratu da. Mailik sake egin duen. 3. tantoa. 13-8 markagailuan, eta urdinen joko bola da ona eten nahian. Eten aldia eskatzea erabaki dute Ruiz de Infantek eta Zabalak. Elkarren segidan 3 tanto egin dizkiete. Barrokalek eta Orbegozok Ainoa Ruiz de Infanteri eta Irati Zabalari, eta urdinek oraintxe duten joko bola da ona eten nahian etorri dira. Atxeden setera hau eten aldi taktikoa izan da. 20 minutu partidak. Ez doa bereziki luzea. Neurketa eta berriz ere eman die. Lau pilotariei atxeden setetik zutitzeko agindua. Epaileak berriz ere jarri du beste tanto bat martxan, sake gaiztoa zen. Eta azkenerako 6 eta laurden 6 eta erdi ingurutik sakea eramateko aukerarik ez du izan Irati Zabalak. 14-8 markagailuan. Eta pixkanaka badoaz aurrera. 22. bidean Barrokal eta Orbegozo animo eman dio, animo oiu egin dio Ainoak Iratiri. Maili sake ateratzera etorri aurretik, baina berriz ere gauzek lehen bezala jarraitzen dute. Antzeko sake atera dio orain ere gorputzera eta indarrandian Mailik Iratiri. Beste bat eraman gabe utzi du Lizarzarrak, eta dagoeneko 15 badituzte Mailik eta Oianak. Erdi-erdikoa orain. Indarrandian gainera etorri zaio Iratiri, baina ongi jaso du. Baina horren ostean aukera garbia etorri zaio Ainoari, naiz eta Maili erne egon eta behar bezalako defentsa lana egin. Aurrelariak oraingoan jokoan. Ainoak idekin Mailik atzeratu eta gaiztotu. Ongi eraman du. Makurtuta lurretik Iratik, eta gero Zabalaldean pilota luze jarri du. Zuloa nontzen ondo ikusi du. Eta barneko naiz kanpoko arrastoak behar bezala neurtuta tantoa lortu dute Mailik eta Oianak. 16-8. Pilotak da jo orduko begira geratu zaio Maili epaileari, baina nabarmen ikusi dugu Jon Uriak bezala baita hemen pilotalekoaren barnean dauden zaleek eta guk geuk ere pilota hori barruan izan dela, eta beraz tantoa Mailiri eta Oianari zegokiela, eta alaxe eman die tantoa lortu duten pilotariei. Epaileak 16-8 markagailuan. Beste tanto bat jokoan.
Magik moztu. Gainera etorri zaio hau ere Iratiri, baina jaso defentsa lan handia egiten ari da Lizartzarra. Tanto honetan bereziki ura kargatzen ari baitira. Tanto guztian zehar Ainoak pilota moztu, aurrealdean da jokoa eta berriz ere 3 eta 4 denetik lauter dira atzera. Bidali du pilota. Orbegozok Magik zabalera, bolea kantxaren erdira, Ainoa Ruiz Infantek, txokoan berriz Magik. Txokoan barrena luze gero Ainoak, oraingoan berak ireki du, kontra kantxatik bildu Magik. Dejada orain berak kantxaren erdira, txokoan zuloa, eraman, Oiana Orbegozok, zabalera, Ainoak eta pilota begien bistatik galduta jaso. Atzealdetik Magi Barrokalek eta gero aurrean geratu zaion zuloa, dejada egiteko. Behar bezala ezin hobeki baliatu du Ainoa Ruiz Infantek. 9 eta 16 eta pilota zaleak gogoz ari dira. Otxandiarraren jokaldia txalotzen, tantoak merezi izan duen antzera. 9 eta 16 markagailuan beste pilota bat kantxaratu nahian jo dute Ainoak eta Iratik epailearen saskira. Eta bizki tartean zurra freskatzen ari dira. Magi eta Oiana atxeden satean gauza bera egiten ari da orain Ainoa Ruiz Infante. Eman dio pilota Azpeitiarrak Otxandiokoari. Eta badator sakera. Bizkaitarra. Saketik sartu die zuzenean tantoa aurkariei. Laburratera du eta azkenerako txoste egin dio pilotak. Oianari 4 eta 4 den, 4 terdi inguruan. Eta nahiko atzean zen. Eta aurrera etortzen ahalegindu bada ere denborarik gaztio eman. Pilotara iristeko 10 eta 16 hau ere gainera etorri zaio. Eta lehen baino apur bat atzera xeagotik, 5 eta 4 den ingurutik altxatzerik ez du izan, abiadura handian ari da sakeak ateratzen Ainoa, Magik ere atera dio etekina sakeari. Eta sakatzaile onak diren azkero, nik uste gaurkoan bukatu dituzten 8 tanto ez gain, bakarren bat gehiago ere bukatzeko aukera izan dezaketela ondo bidean, hauxe, adibidez. Saketz atzean jarri du pilota 6. kuadroan Ainoak eta pilotara jartzeko tarterik ere ez dio eman Oianari. 12 eta 16, 5 tanto bukatu ditu Sakez. Ainoak hauxe izan du 5. Eta berriz ere badator sakera. Hau ere luze eta gainera zazpitik besoa luzatzeko tartea izan du, baina txapa gainerako adina indar ematekorik ez. 13 eta 16 eta orain urdinek egin dute lehen gorriek egin dutena, joko bolada honean murgilduta dabiltza orain Ainoa eta Irati hasieran Magik eta Oianak izan duten sentsazio bolada honori etena izan dute. Atxedena eskatuta eta berriz ere partida geratu eta ea bada, orain urdinen bolada, urdinen ez gorrien bolada ona eten dezaketen gorriek, eten dezaketen urdinek barka. Aurrealdean Jon Asle eta Agintari. Azken bolada luze honetan Ainoa. Eta hor atzean berriz ere pilota zaila jarri dio Oianari eta honek biltzerik az bildu bai, baina
botea kontrakantzan egin du pilotaka da horrek. 14-16, asko parekatu dira gauzak hemen, tanto bira jarri dira. Ainhoa eta Irati. Eta lehen urdinek izan duten alde nabarmen hori oso murriztu dute. 3 tantorekin sake errematean atzera ere jokaldia Ainhoak eta jokaldiak saria eman die gorriei 15-16. Eta berriz ere berdintzeko aukera. Partida berdintzeko aukera. Orain Ainhoak eta Iratik izango dutena. Oio egin dio, animoak emateko asmoz. Magik Oianari, benga Oiana animo esan dio. Eta ja bada, hemendik aurrera berriz ere tantoa egin eta gorriak izaten ari diren dinamika onau aldez edo moldez eta ederik izaten duten Magik eta Oianak. Labur geratu zaio pilota Oian. Bizi eta indartsu Ainhoak, gero sartzerik ez. Baina Irati erne zegoen eta pilota atzean ipini du. Berriz ere Lizartzakoak aukera atzera. Aizto doaki Oianari, baina ongi atera du ezker paretaren giratik pilota hori. Arrokalek aukerakoa du orain atzera. Iratik eraman. Oianari aiztotu egin zaio, baina ongi atera du hor pilota ezker paretatik. Iratik jaitsi, Magik atzeratu. Eta bien tartera luze ipini gero Irati Zabalak. Aukerakoa, ostera ere Barrokalentzat, ez du ezer jakin nahi. Ainhoa Ruiz Infanteren gainean eta horren ondorioz behin eta berriz ari da pilotak atzera kargatzen Bizkaitarrari. Aukera garbirik eman ez zaion kontraerasorako. Eta Irati tanto guztian zehar pilota bat bestearen gibeletik ari da. Eraman behar izaten. Partida ia gehientsuenetan bezala. Txokoan dejada gaiztoa. Arraposturik gabe geratu dena. 17 eta 15. Tanto luzea izan da. Azken hau eta azkenerako lan egitearen poderioz eta aukera etorri zaienean tanto egin dute. Dejadaren bidez Magik eta Oiana gobesan Magik egin du. Tantoa dejadaren bidez. Eta berriz ere urdinek sakea hartzeko aukera izango dute. Hemendik aurrera gutxienik tanto batez. Magik sartzerik ez. Oianak bien tartera bideratu nahi izan du, Airaz sartu da. Indarrandiz Ainhoa. Olearekin lortu dute gorriek tantoa. 16 eta 17. Bi tantora jarri zaizkie lehenago, berdintzeko aukera ere izan dute. 16 eta 15koan, oraingoan 16 eta 17 jarri dira eta berriz ere berdintzeko beste abagune bat Ainhoarentzat eta Iratirentzat. Pasa dio pilota aurrelariari. Bikote aurkariko atzelariak. Eta sak beldurgarri baten bidez lortu dute eta baita berdinketa markagailuan berdinketa ezartzea ere. 17 dira bibikoteak markagailuan partidako 3. berdinketa izan da hauxe.
Ainhoa Ruiz. Oianak jaso, eta gero pilota irekita tantoa lortu du. Infantek eta berriz ere aspalditxoko partez, partiduaren hasieran bezala aurretik jarri dira Ainhoa eta Irati, 18 eta 17 markagailuan. Nabaritzen ariko zareten bezala mikrofonoekin tarteka arazoak ari gara izaten. Susmoa dugu, ez dakigu zergatik ariko zaigun hori partidan berriz ere goazen sartzera berriz ere partidan zabalean jokaldi egin nahi izan du Ainhoak, baina 18 eta beste berdinketa bat partida honetan. Barrok aldator sakera. Luze atzera du, ongi eraman Iratik. Jokoan Barrena luze. Ainhoak eramaterik ez. Horrez dakit eramatera baino gehiago ez ote den joan. Jokaldia egitera efektua hartu baitu pilota horrek, baina ezin nola nahi ere den zerregin Ainhoa Ruiz Infantek. 19 eta 18 markagailuan partidaren azken txampan sartuta gaude, eta orain alderik txikiena hartzea ere garrantzitsua izan daiteke. Zabalera eta atze aldera luze Mailik doido iritsi da Iratiren pilota frontisera. Zabal aldea estali nahi berak eta ongi estali du. Ainhoak aukerakoa frontisean Barrena kantxaren erdira luze labur geratu zaio, hoi baino laburrago geratu zaio pilota Iratiri. Oraingoan Oiana sartuko da, ireki. Iratiri abia dadin agindu dio. Ainhoak berak aukerakoa orain, txokoan utzi du. Hor magikoa, oso zabaleratua Oianak, eta gero oso gaizto jarri eta tantoa lortu du Ainhoak, baina aurkariei barkamena eskatu dienez suertez egindako jokaldia izan dela ondorioztatu behar dugu. 19 markagailuan, hemen inork ez du galdu nahi, azken txampar arte emozioa izango dugu lehen partida honetan. Esan dizuegun moduan, gaurko bi partida hauetan erabakiko baita. Bieraren eta Naroaren bikote aurkaria zein izango den. Sakea luze jarri du Ainhoa Ruiz Infantek, eta Oianak eramaterik ez du izan. 20 eta 19 partidaren amaieran aurretik jarri dira berriro. Markagailuan Ainhoa eta Irati. Otxandiarra dator sake ateratzera. Sake luze hau ere oraingoa altxadu. Azpeitiarrak kantxaren erdira bizi eta indarrean. Oianak aurrera etorrita eraman. Irati gero bien tartera bildu hori ere. Azpeitiarrak txokoan utzi du luze. Ainhoak eta gero atzera. Jokaldi egin du, baina tanto izan da hor txapa hotxa entzun du, antza denez
Agi Barrokalek gauk hemen entzungailuak jantzita ditugu eta hotxak entzuteko ez gaude. Akaso baldintzarik onenetan, baina pilota gartu duen efektuagatik berantzko joera nabarmena ikusi diogu, nabaritu diogu pilotari. Baina epaileak, Jon Uriak ez du txapa hotxik aditu eta epailearen zantzuak balio duenez, 21 lortu dute. Ainoak eta Iratik eta badator sake ateratzera, bere azken sake ateratzera, zaleen txalo artean Ainoa luze jarri du. Seitarditik Oianak bueltatu, txokoan Ainoak, iritsi egin da Oiana eta pilota Zabal aldera bideratu ere bai. Bien tartera bildu, Zabalak horren ostean, kantxaren erdian utzi du Oianak eta eramate hutsarekin aski iruditu zaio, nahiko alan bazuen eta gero txokoan nik uste hor goxo ustera joan dela Ainoa, baina ez du behartzen legez jo eta tantoa lortu dute Maik eta Oianak, 20 eta 21 eta hemen lehen aipatu badugu emozio izango genuela azken unera arte. Ez dakigu oraindik, zein bikotek irabaziko duen. Elgetako lehen norgehiagoka hau labur geratu zaio Oianari, baina azkenerako moldatu da Azpeitiko atzelaria. Berriz ere aurrera etorri behar Bizpahiru pauso, Maik aukerakoa, txokoan utzi du. Ainoak indartsu irekian ketara jokatu dio Maikiri, baina ongi jaso du Bergararrak. Oraingoan berarentzat aukera garbi atzera. Hemen inorkeztu. Arrisko handirik hartu nahi. Txokoan Barrena luze, iruterditik eraman. Ainoa Ruiz Infantek, Barrokalek atzera. Bostetik jaso. Irati Zabalak, txokoan dejada Maik, eraman. Eta txokoan Barrena alik eta luzen jarri Ainoak. Berriz ere txokoan dejada. Eta txosta joaraztera jota. Eta gero hor jokaldia egiten hasi da Oiana. Baina Bipar eta alegin hori ustela gertatu da. Ez baita txapa gainera iritsi. Kontu 22 eta 20 amaitu da. Elgetako lehendabiziko partida hau. Lehiaketako 3. puntua poltsigoratu du. Jokatutako 6 norgehiagoketatik Ainoa Ruiz Infante, Irati Zabala bikoteak. Eta oraingoz 3. postuan jarriko dira. 4. 6tik 2rekin, baina aberas positiboarekin Barrokal eta Orbegozo izango ditugu. Eta 2. Ligaxka fasearen 14. eta azken partida jokatu atarian Aranburu eta Mujika dira, eta Natalek eta Maitek jarraian jokatu behar dute hementxe bertan. Eta sailkapen buru eta inolako arriskurik gabe finalean hemen egiten dutela ere Jera eta Naroa, Jera Iturriaga eta Naroa Agirre. Jarri dira, atxeden setean geure galderai erantzuteko prest Ainoa eta Irati, haiengan hurbilduko naiz eta ea bada partidaren irabazleek, Ainoak eta Iratik, zer kontatzen diguten. Eta gero, zer dioten galtzaileek ere. Berriz ere hasiko naiz neskak, partida gogorra eta eroa izan da azken unen arte, ez dugula goiakin nork irabazi behar zuen. Hori da, partida eroan ikuste dute lurran gatik, Zizka dirristakor, gero aparte frontoi bizie da, pelotak bizitzuek ziren, saketik naiz de mine egin altzauen, bai Maik eta bai nahi, baina gero pelote horako uste dut zaila zela jartzea. Eta uste dute
Hutsegite asko, laurok ez gara ibili komodo, eta horregatik pixkat gorputzalditik edo sentsazio txarra, pena. Elkarren hasten saiatu zarete aurreko kuadroetan aurrelari biak, eta azkenean batak ahulgunea zuenean besteak aprobetxatu du jokaldia eta tantoa egiteko. Bai, bueno, alan da begatzen, oso ondo joan behar zinen pelotan gana, oso ondo joan behar zinen atzetik aurrera, eta atzera itea asko kostatzen zauen, ze irristatzen edo nintzen ibilten komodo, da, bueno, bai, batzuk urten dire, Mairi be bai, baina alan da beba, bueno, zakit, arraro izan de partide, baina, bueno, guztora irabazteagaz, uste mentalki oso positibatera behar dugule, da hori, horregatik gustora. Eta Irati, partida guztian zehar, kargatu zaituzte bi aurkariek ia beti bezala, zeu kargatzea baita, askotan jokoaren dinamika aurkariengan. Bai, hoi da, zeratiken bagenekin hor, Maiek eta nik kargatzea inoekin itzea izango zala, eta, bueno, nik eustea, nun helburu batzutan ezin izan dut, baina, bueno, partidukin azkenako gustoa. Eta pilota zail asko jaso dituzu. Bai, bueno, geure frontoien ezin jarri bezala egon du naiz, eta hainoak esan du bezala, sensazio gazi gozok, baina, bueno, bintzat puntua lortuta gustoa. Nire partetik azkenan eskak, oraindik ez dakigu zain izango den beste aurkaria, baina puntua garrantzitsua zen. Bai, hoi da, bintzat txapelketa ondo bukatzeko, eta sensazioak, bueno, ondo, hoi. Ederki, eskerrik asko neskak. Hau esek bi irabazleen hitzak eta badatoz. Magi eta Oiana ere. Neskak azken unera arte ibili zarete borrokan, baina azkenerako gutxigatik, baina ez da posible izan, Magi. Ez, ni uste dut asean oso ondo hasi gazela, pelota oso ondo baztertzen, izakeakin asko asmatzen, Oiana atzian segura, baina gero ja Ainoak hartu da benean sakia, bueno, sakiakin nik uste dut min asko indotzala Oianai, eta, bueno, bukara arte sufritzen, baina, bueno, behintzat indako txapelketakin gelditzen naiz, eta Oianakin oso gustora pareja moduan. Ez da frontoi erraza jokatzeko gainera. Oso irristakorra da eta distira berezia du, distira handia du. Zolak eta horrek azkarra den seinale, eta hori azkarra den seinale izango da. Bai, nik uste frontoia irristakorra zegoala, notatezan, pelota be asko irtetezan. Eta hori, nik uste dut partio bukara arte sufritzen, eta pena hortzen egon gazela bukara arte, baina, bueno, indako txapelketakin gelitzen naiz. Nola nahi ere aurreko kuadroetan tanto politak bukatu dituzue, bi aurrelariek elkarri mokoka tarte luze xamarrean jardun baituzue. Bai, hor saiatu hori, tanto politxak egiten aurrian, bai Ainoa eta ni horri bila tikitaka aurrian, eta nik uste dut hori ikusleak disfruta dutela, partio oso gorra izan dela, eta hori, tanto oso politxak egon diala. Eta zeuk Oiana, pilota zail askori erantzun behar izan diozu, Iratik kargatzea izango zen behar badazuen helburua, Ainoak sartzeko pilota gozorik izan ez ezan, baina azkenean zeu ere kargatu zaituzte, partidan zehar. Bai, hoi da, hasieratik, bueno, ikuste genuen ez zehola komodo Irati, eta Ainoa jokozkan jo ez, eta, bueno, hoi aprobetxatu nahi genuen, pixkat. Saketik miniten nahi izan gaina Ainoa, hoi Magi, eta, bueno, ondo junka parti berdi arte, geixo arte. Gero pelota aldaketa indu ebeak, eta hor, saketik mina ondeia indi ezatik asko atatzen, da hor kostaintzait pixkat jartzia. Eta txapelketa hona jokatu duzue, balorazio positiboa mereziko du honek, ezta? Bai, txapelketa horreko horri, Magiekin oso guztua joko dut, eta izan ditu gora berak, baina, bueno, positibo egin geldituko gara, eta urrungoako berriz ekiteko prest. Ez da erraza galtzean irri horretxu egotea, baina, bueno, zuek behintzat hori lortu duzu. Eskerrik asko neskak eta altxaburua. Eskerrik asko. Hau esek, esan nahi detena, lau pilotarien hitzak, ez da erraza, esan bezala, partidaren amaieran irri barretxu egotea, baina irri zabala dutela. Amaitu dute elkarrizketa Magik eta Oianak, eta lau pilotarien hitzak entzun da. Bere ala sartuko gara gaurko bigarren partidan, baina horren aurretik hemen ados pilotaren hitzenean mezutxo bat ere bada hemen, eta ea bada, zer dioen mezu horrek, aurrera neskak? bueno, Andrea etxien ongoala partidu ikusten, da animo asko eta geure bezarkat eta indar guztiek.
beha gantzako. Bai, nire partetik berri, no? Aurreko zapatan istripu hau gizeban, eta, bueno, nahi genion dedikaua, bueno, garaipen batekin, ez da izan, baina, bueno, muxa handi bat Andreantzat hemendik eta berrazka rekuperatzen dan. Esana geratzen da, geuk ere esan dugu, emankizunaren hasieran ospitalean egon dela aste guztian zehar Andre Aldaregia errekuperatu da eta gaur ona etorri nahi izan du, baina azkenean etxean geratu da atxeden hartzen. Ziur naiz atxetik begira izango dugula bera eta bijoakio hemendik ere besarka da estu bana eta animo ugari hemendik esan bezala Andre Aldaregiari. Datorren asteko finalean ikus dezakegun behintzat ikusleen artean Iruñeko Labriten poztuko ginateke eta horretarako aukerarik bageneuka. Animo mezuak bidalita eta lau pilotarien hitzak entzun da. Bigarren partidan sartuko gara jarraian. Udara CaixaBank lehiaketaren, ados pilotaren udako lehiaketaren ligaxa fasearen 14. eta azken partida izango da. Finalaren atarikoa eta oraindik ere erabakitzeko zenbait gauza badira. Gorriz jokatuko dutenen aurkaria zein izango den partida honetatik aterako da eta gero kontuak egingo ditugu eta kalkulagailuak dantzan eta sutan jarri ostean ikusiko dugu zein bikote den aurrerako Mairen ez, Jeraren eta Naroaren aurkako final horretarako txartela lortzeko. Hau esan da, bigarren partidan sartuko gara, gogoan izan dezagun, Gorriz finalistak izango ditugula, Jera Iturriaga eta Naroa Agirre, eta Urdinez aurkari, Natalde Aranburuk eta Maite Ruiz de Larramendi mugikak egingo dietela aurre. Berehala gara, gaurko jaialdiko bigarren eta azken partidarekin, oraintxe arte pilota zaleok.
Badoaz, bigarren partidan ariko diren lau pilotariak. Jentaurreko aurkezpena egitera, Jeira Iturriaga eta Naroa Agirregorriz, Natale Aranburu eta Maite Ruiz de Larramendi Mujika Urdinez. Agurtu dituzte bertara bildu diren pilotazaleak. Esku eman diote Laurek Jon Uria epaileari. Uriak txapa gora jaurti eta kolore gorria agertu duenez. Jeira Iturriagak aterako du sakea eta partida hasi aurretik batari eta besteari galdezka ibili zaizkio zenbat tanto beharrote dituzten, ez dakigu tanto kopuru zehatza, baina tanto gutxi eginda Askiluk eta Natalek eta Maitek gaur 8ko finalean egoteko, eta beraz lasaiago jokatzeko aukera izango dute, eta baita datorren asteko balizko aurkariei tamaina hartzeko ere. Jeraren sakearekin eman zaio hasiera partidari. Maitek bueltatu. Naroak bien tartera, ongi jaso du Maitek. Jera gatzera. Berriz ere, aukerako orain, Jera gatzera, luze. Jera eta Naroa sentsazio honen bila etorri dira gaur hona Elgetara. Ez baitute ezer jokoan, eta Maite eta Natale berriz, tanto kopuru bat egin beharrean, zenbatekoa den jakin ezarren tanto gutxirekin, tanto gutxi eginda lor lezakete datorren asteko finalerako txartela. Baina lau pilotariak hemen maila ona eman nahian izango ditugu. Lehen da biziko tantoa Natalek eta Maitek lortu dute. Naroari txapazpira joan zaion pilotakada baten ondorioz. Eta Lazkaotarra dator sakera. Pilotari punpa eragin eta jarri du beste tanto bat jokoan, baina bat ere pilotakadarik jo beharrik gabe. Saketik falta egin da. Tantoa lortu dute Jerak eta Naroak, eta pilota berarekin jarraituko dute. Horixe adierazi dio Naroa Agirrek Maiteri. Pilota pasadionean, bera da eta beraz ez dute aldatu. Bi eta bat. Urdinak aurretik, eta orain bai saskira joan behar zutela pentsatu dut, baina ez, azkenean pilota berberarekin jarraituko dute. Natalek eta Maitek ere gustuko duten seinale. Natale sakera. Atera du Lazkaotarrak, luze jarri du. Naroak eraman. Berriz ere atzera Aranburuk. Zadalera, jokoan astu nahian, Jera kongi bildu, pilotari altu era eman eta atzeratu. Natalek sartzeko aukerarik izan etzezan. Maitek atzera. Aranburu. Naroak txokoan barren aluze ezkerrez jaso. Natalek gaizto jarri dio gainera Iturriagari. Mujikak Zabalera, ongi bildu. Naroak eta gero txapara joan zaio, dejada alegina Nataleri. Bina markagailuan. Partidako 5. tantoa jarri du abian Jerak. Maitek eraman.
Jerak bien tartera luze jarri du. Naroak moztu, Maitek jaso. Iturriagak atzera horren ostean. Agirre, luze, gerri-gerrian jo dago pilota. Bitarditik, bosta tardiraino. Maitek eraman eta ongi kendu dio gainera Jerari. Pilota jaisten ahal egindu da Naroa, baina txapazpira joan zaio. Ez dakit hor besoan ere zote duen min hartu, egin duen keinuagatik. Hemen 4-2 adierazi dute, markagailuan 3 dituzte. Eta hemen atzeko zaurrera doaz. 3 dira berez. Eta hemen arazoa konpondu arte ez dago berriz ere. Pilota jokoan jartzerik. 3 dituzte Natale Aranburuk eta Maite Mujikak oraintxe zuzendu dute. 3-2 markagailuan. Natale sakera. Oraintxe eman dio Jon Uria epaileak. Sakera biatzeko agindua. Jarri du tantoa martxan Natale, gainera etorri zaio Naroari, baina jaso. Natale ireki bai, baina txapazpira Iruna markagailuan. Jerak berreskuratu du sakea, eta badator Leitzakoa. Sake ateratzera. Atera du sakea, erdi-erdikoa, ongi jaso Maitek eta Jerari sartzeko aukera kendu. Mujikak luze. Lauterditik Naroak. Alik eta luzeen erabili nahian. Bi atzelariak pilota. Elkar hautsi guran. Jera sartuko da orain. Atzera, Maitek jaso. Naroak luze eta Zabalaldera korrik egin behar. Zabalera Maitek bildu. Zabalaldera berriz ere Jerak. Antxaren erdialdetik. Zabalaldera egin eta jaso Maitek. Naroak jaitsi. Natale galtxa, gero txokoko dejada Jerak. Luze jarri horren ostean. Natale txokoan barrena. Eta orain Jerarentzat aukera, bien tartera. Txokoa probestu nahian. Maite sartuko da. Zabalaldera. Eta pilotari altuera handia eman da. Jerak bildu. Berriz ere ezkerraldetik Zabalera bidali. Pilota Maitek. Jerak atzera. Eta ezkerrera tantoa pixka bat lasaitu da. Bi atzelariak eurrean orain. Jera. Moztu. Ezkerrez Maite altxa. Jerak txokoko dejada. Eta iritsi denean beste jokaldi batekin erantzuna izan dio. Dejada horri Natale Aranburuk, baina txapazpira joan zaio. Alegina, 4-3. Jera dator, sake ateratzera. Ongi bueltatu du sakea, Maite Ruiz Larramendik. Natale atzera. Izto jarri dio pilota txokoan Naroak Nataleri. Jerak moztu, Maite altxa ezkerrez. Eta berriz ere aukera garbia etorri zaio Jerari. Sotamano zeraman Maitek. Txokoan barrena luze, Maite iritsi da.
Eta pilota atzean jarri du. Eta berriz ere, beran ez aukera. Jera. Moztu. Natale sartuko da. Moztu honek ere. Naroak altxa. Eta Aranbururi sartzeko aukera kendu. Maitek moztu, Jerak eraman. Natalek ireki. Naroak moztu. Eta gero Jerari sardadina egin du. Indarrean, barruan da pilota eta azkenean kontrakantxara etortzeko tarterik ez du izan, hemen kamera biak dira tartean, eta azkenean kameren kokaguneagatik eramateko tokirik gabe geratu da Maite. 5 eta 3. Kantxaren erdialdetik Zabalera, Naroagirrek bideratutako pilotaka da horri esker. Tantoa lortu dute gorriek. Jera dator sakera, atzera ere. Sakea luze, 6tik ezker paretak utzi dion leku apurretik eraman. Maitek, txokoan barrena jarri du, Naroak eraman, txokoan Natalek. Aurkariari zehar begira da eginda baita Jerak ere, oraingoan berak ireki du, eta Maite abiatu bada ere, iristeko tarterik ez du izan, 6 eta 3, horre zeuzkan zuloak ederki irakurtzen jakin izan du Jerak, eta txokotik izan ezpada ere, Zabaletik egin bie min aurkariei, 6 eta 3 markagailuan, tanto polita, eta benetan jostaria, aurre aldean Jerak gisa ederrean amaitzea lortu duena. Sakea Jerak, eta Maitek bueltatzerik ez, eta hau ez da ohikoa. Gulateko atzelariarengan oso segurua da, eta pilota denak ez esatea reniaia guztiak eramaten ditu. Kasu honetan hau eraman gaitz gertatu zaio. 7 eta 3. Erdiko sakea, ongi bueltatu du. Maitek. Naroagirrek atzera. Aurrera etorri behar Maitek, baina ongi iritsi da eta pilota atzean jarri du. Naroak atzera. Naroak ireki, kontrakantxatik bildu Maitek. Natalek aukerako orain, atzera, bien tartera txokoan barrena luze, eraman Naroagirrek, eta gero Maitek beste astinaldi bat, boleaz jaso. Atzelari Gipuzkoarrak, gero berak kantxaren erdialdean dejada, eta tantoa 8 eta 3, jokaldi polita izan da. Naroagirren aurrena pilota bat jaso, gero txokoan Natalek utzitako pilotara bi gorriak iritsi zitezken, nola Naroa alhaiera, azkenerako Naroak jo du, dejada egin du kantxaren erdialdera, eta tantoa lortu. Eta partidan lehendabiziko aldiz atxeden aldia eskatzea erabaki dute Natalek eta Maitek gorriek hartu duten txampa ononi eten puntua jarri nahian. Eserita dira, atxeden setean elkarrekin solasean, Natale eta Maite tente, eseri gabe.
Jera eta Naroa. Etenaldiari dagokion denbora tartean noiz beteko zain. Jon Uriak agindua eman aurretik. Zutundu dira lau pilotariak, benga, adierazi dio Jerak Naroari, haupa Jera, ondoren atzelariak aurrelariari, eta badatoz berriro, lanerako kantxara. Lau pilotariak, 8 eta 3 markagailuan, Jera Iturriaga Leitzarra sakera. Sakea luze jarri du, Maitek eraman, sake bueltan bien tartera kantxaren erdira, azkenerako Natalek jo du, Naroak atzera, eraman Maitek. Oraingoan atzera, biterditik Laura. Bien tartera Naroak eta hor pilota makurtu da. Ez zuen behar makala, Maitek iritsi eginda pilotara, baina altxatzerik ez du izan. 9 eta 3 markagailuan. Berriz ere, Jera Iturriaga izango dugu sakerako, urrengo tantoan. Saitik sakeari erantzun dio Maitek. Jera gatzera. Naroa sartuko da orain. Zabal aldera. Maitek parea tauzu atzera egin eta bildu. Txokoan ez behar besteko doitasunez. Jerak eta gero pilota irekita. Tanto ederra lortu du. Natale Aranburu gaur ikusi dugu. Arrotxo utzi duela pilota, behar baino arroago Jera Iturriagak eta gero ez du barkatu. Natale Aranburuk etorri zaion aukeran. 4 eta 9. Lautarditik Naroa Agirrek ezkerrez luze eta Zabal aldera Maitek jaitsi. Txokoan utzi du Iturriagak, hor pareta biek elkar jotzen duten gunean jo du eta kantxaren erdialdean egin du pilotak, baina horrek ez ustean harrapatu. Aranburu, Naroa gatzera. Luze gero. Lauterditik. Baita Maitek ere. Toki beretik, bien tartera Naroak ezkerparetaren laguntzarekin. Jerak ireki. Natalek altxa eta gero Leitzarrak atzeratu. Atzerak etorri da pare bat pauso. Maite gero Zabalean jokaldia Naroak. Txokoan etorri zaio. Jokaldi egiteko aukera gero. Atzelariari berari Naroari alegia eta ez du barkatu. 10 eta 4 eta gero pilota zaleen txaloak jaso ditu Naroaren ñako horrek. Jera Iturriaga atorzakera. Jerak atzera. Maitek behar baino gehiago horretu du. Pilota hori goiko koltsoira joan zaio eta 11 eta 4. Lan erdietara iritsi dira 7 tantoren aldearekin. Jera eta Naroa eta lehen esan dugu hemen tantoko buru bat egin beharra daukatela. Natalek eta Maitek txikia izanagatik ere ez dakit buruz ez dakigu, galdezka ibili gara partida hasi aurretik zenbat tanto beharko zituzten, baina inork ez digu esan tantoko buruz zehatza eta 4tik aurrera egitea izango da orain
Natalek eta Maitek buruan izango dutena. Bide horretan aurrera jarrai ez dezaten ale eginduko dira euren aldetik. Jera eta Naroa aurkariak. Natalerentzat aukera moztu. Jera orainatzeko kuadroetan. Ezin aurrera pasa biak elkarren gandik oso gertu eta oso gainean. Iturriagak diardu batzeko kuadroetan berriz ere aurrera pasatzeko imintzio egin dio Naroari, baina ezin bakoitzak bere ohiko kokalekua hartu, lautik jo Naroak eta jada hor geratuko da. Ez bada beste pilotak adarik. Ark aurrera pasa beharrik izateko, buruz gain pasadi aurkariei orain pilota. Maitek berriz ere aurrera etorri da eta biak tantoaren zati batean izan diren bezala oso izan dira elkarren gainean eta konturatu direnerako pilota buruz gain pasadi Maitek Jerari eta Naroari 5 eta 11 markagailuan. Eta berriz ere Natale Aranburuk berreskuratuko du sakea. Erreskuratu du sakea hobe esan da. Atera du Lazkao zarrak sakea Gaizto ongi eraman. Naroa Agirrek. Maitek moztu, Jerak altxa. Altxaren erdi aldera. Natalek ero sotamanoz moztu du pilota horren egaldia Jerak. Naroa gatzera. Eta Zabal aldera. Jogaldia Zabaletik Zabalera urrundik Maitek. Jerak atzeratu, Natalek eraman. Eta oraingoan Jerak aukerako atzera berriz ere. Boleaz jaso Maitek. Txokoan utzi du pilota aurkariari zehar begira da egin eta gero hor boleaz ematera joan da. Zeukan indar guztia bolea horretan ustu du Naroa Agirrek, baina txapazpira joan zaio 6 eta 11. Eta hemen pilota zaleak ere galdezka dira, zenbat tanto behar ote dituzten Natalek eta Maitek, guk ezakigu eta hemen atzean direnei aritzaizkie galdezka, baina tira, partida hau bukatzen denean jakingo dugu zein den gorrien aurkaria gaur 8ko final handi horretan. Beste tanto bat jokoan. Maite sartuko da jokoan, atzera. Luze, berriz ere gorriak toki zaldatuta, Naroa aurrean eta Jera atzean. Atzera pasako da orain Naroa, Jerak aukerako badu, ireki. Bildu, kontrakantxatik, Natalek eta jokaldia egin, eta horrengoan Maitek aukerako pilota atzera, eta bolea zera materik ez. Naroa Agirrek berriz ere nahastu dituzte. Defentsa lanetan ibili eta gero Nataleren jokaldiarekin. Urdinek gorriak eta Anabasa horretan pilota atzerantz bidalita. Tantoa lortu du, bikote urdinarentzat Maite Ruiz de Larramendi Mujikak 7 eta 11 markagailuan Natale Aranburuk aterako du ondorengo sakea. Atera du sakea Natale Aranburuk. Naroari pilota zaila jarri dio, baina zestoa ragongi jaso du. Ireki gero, Maitek kontrakantxatik bildu eta pilota zaila jarri doido iritsi da. Eta gero hor dejada egiteko asmoa agertu duela begitan zentzait Natale Aranburuk. Txapazpian geratu zaio. Jokaldi ale inura ordea. 12 eta 7 markagailuan.
Iturriaga sakera. Luza jarri do. Maite Geraman. Gera berriz ere. Moztu. Eta aurkariei gaizto jarri. Maite jaso, gero Naroak kantxaren erdialdetik zabalera. Eraman gaitz, gertatu zaio. Maiteri, 13-7 eta ezin. Tanto bolada luzerik egin. Natalek eta Maitek, tantoa lortu dute. 7, baina azkerengo boladatxo honetan tanto sorta luze egirik egin ezin. Dabiltza, egin ezin da dabiltza. Beste da jokoan, ikusten ariko zareten moduan hor ezkerparetan gora joan zaio. Frontisean gora joan zaio. Pilotakada, ezkerrez jotako pilotakada hori. Naroa Agirreri 8 eta 13 markagailuan. Maitek animo oiu eman dio. Animo oiu egin dio. Nataleri, benga Natale, segi behar dugu, eta baita Gerak Naroari ere. Maitek zabalera, kontrakantxatik bildu. Iturriagak, Maiteren zadaukerakoa, moztu, bertan da Naroa. Ongi jaso, eta gero Maitek atzealdea kargatu. Lautik ez bostetik ongi jaso. Eta Natalari sartzeko aukera kendu, Naroa Agirrek. Naroak berak jaitsi, horren ostean. Natalek ireki. Eta Gerak jaitsi. Maitek atzeratu eta apur bat ireki, berriz ere jaitsi. Naroa Agirrek, Maitek zabalera, Gerak jaso. Toki berera, Natalek airez eraman egindu. Pilota hori Gerak berak eta jokaldi egiten hasi denean txapazpira joan zaio Natale Aranbururi. 14 eta 8. Eta beste tanto bat lortu dute. Gerak eta Naroak. Oraintxe bueltatu dio pilota Maitek Gerari. Eta Leitzarrak atera du beste sake bat. Sake bueltan moztu, ongi Maitek. Hor pilota atzerantz bideratzeko. Aranburuk atzera. Eta eraman beharreko pilota bat utzi du eraman gabe. Naroa Agirrek ez errezeukan pilota bat. 9 eta 14. Naroak Nataleri eman dio pilota eta bat orlazka ozbarra. Beste tanto bat abian jartzera. Naroak eraman du sakea. Maitek txoko anuntzi. Gerak ireki. Eta Natalek atzeratu. Naroak jaso. Maitek zabalaldera, Naroak bildu eta atzeratu. Kontrakantxatik ia. Gerak ireki punpagorran. Dejada ona. Bien tartera. Natale Aranburuk eta tantoa lortu dute hor. Gera etzen urruti pilotatik, baina azkenerako bientzat erdibidekoa zen pilota hartan. Naroak jotzea erabaki du. Eramateko aukerarik izan ez badu ere. 10 eta 14 markagailuan.
Sake eraman du Narro Agirrek, Maite Gatzera gero. Maitek jaitsi. Jerak eraman, Natale Gatzera. Jerak Sotamanoz jaso eta Nataleri sartzeko aukera kendu dio. Kantxaren erdialdera luze. Narro Agirrek, Maitek eraman. Txokoan barren indar handiarekin. Luze Naroak, Maitek bueltatu. Txokoan laburrago orain jokaldia. Jerak dejada toki berean. Iritsi eta azeratu Natalek. Maitek moztu. Jaso ezkerrez. Ahal izan duen moduan. Jera Iturriagak, Sotamanoz zau ere gainean izan da. Maite Gatzera. Jera atzelari lanetan orain. Ongi eraman du, baina ezin. Gorriek bakoitzak bere ohiko leku hartu. Zabalera Naroak, barruan izan da pilota. Baina Natalerena ez. 15 eta 10. Ongi zaindu ditu hor. Zabaleko arrastoak, Jon Uriak. Eta barruan izan dela erabaki du. Ondoren Natalaren errestoa ez da. Barruan izan baina. Frontisean balekoa izan da. Pumpa kontrakantxan egin du. 15 eta 10. Jera Iturriaga datorosakera. Jarri du beste tanto bat martxan. Maitek ongi eraman du sakea. Narroa Gatzera. Zabalera Natalek. Jerak jaso, txokoan Maitek nola edo ala atzera gero eta airez eramaterik ez du izan, 16 eta 10. Jera dator, sake ateratzera. Pilotari eragin dio Pumpa. Eta sake gaizto jarri dio Maiteri. Zeina erantzunik gabe geratu den. 17 eta 10. Markagailuan. Eta pixkanaka badoaz. 22. bidean aurrera. Jera Iturriaga eta Narro Agirre. Eurek badakite. Gaur 8. Iruñeko Labrit pilotalekuan jokatuko den finalerako txartel bat ziurtatua dutela eta hortaz bat ere presiorik gabe jokatzen ari dira gaurko partida eta aurkariak berriz tanto kopuru bat egin beharrean dira, guk ez dakigu zein den kopuru hori, baina gero partida bukatu bezain pronto jakingo dugu. Norbaitik galdetuta zein den bigarren bikote finalista, Ormabikoa Narro Agirrek eta azkenean Natalek beste jokaldi batekin erantzun nahi izan dio, baina bere mozketa ez, bipar eta alegina mozketa izan dela uste badut ere, azkenean errepikapenean ikusi dugu Ormabikoa egiteko intentzioa agertu duela Lazkaotarrak. Bipar eta saiakera hori txapazpian geratu zaio. 18 eta 10, bigarren etenaldia eskatu dute Natalek eta Maitek. Lau tantora dute garaipena eta txapelketa honetako 5. puntua. Jerak eta Narroak 6 partidatik 4. luke
gaurkoa irabaziko balu Aranburu Mujika bikoteak, baina horretarako beste 12 beharko lituzkete. Aranburuk eta Maite Mujikak. Atera du sakea Jera Iturriagak, luze jarri du. Maitek ez dino beto erantzun dio. Ezkerrez sartuko da Naroa. Luze. Jerak moztu. Eta Maitek altxatzerik ez. 19 eta 10. Beste tanto bat. Gorrientzat. Eta Urdinek elkarri egin dioten begiradarekin uste bazakitela hemendik aurrera lanean segi behar dela. Natale hurbildu zaio Maiteri eta berriz ere bizkor asko badu aurreko kuadroak zaintzera. Sake ateratzera dator Iturriaga. Luze jarri du. Maitek eraman, Jerak ireki eta tanto bikaina lortu du. Baina kanpoan izan da eta hor desgaraian altxa du eskua. Jon Uriak nahiko berandu. Hamaika eta 19. Sake ateratzera dator Natale Aranburu. Jaso. Maitek atzera. Maitek zabalera. Kanpoan izan da. Antza denez. 20. lortu dute. Jerak eta Ianak eta ez dakitanik. Hemen asmatu bote duen epaileak. Geuk barruan izan dela ikusi dugu, baina zen behar bada. Toki honean izango guria, ala eta guztiz ere. Ez dakit gaur ni oso finote da bilen. Epailea. 20 eta 11 markagailuan. Naroak ireki, baina gehiagitxo. 12 eta 20. Atera du beste sake bat. Natale Aranburuk. Sake bueltan pilota jaitsi, Jerak atzera. Boleaz Maitek jaso. Naroak atzeratu. Eta baita Maitek ere gero. Soa luza eginda. Lautarditik Naroak. Jerak jaitsi. Zabalean deja da Iturriagak. Aranburuk altxa. Maitek jaitsi. Txokoko deja da. Naroak eta tanto. 21 eta 12. Tanto bakarrera dute. Txapelketako 5. puntua. Eta
Ligaxka garaipenarekin bukatzeko aukera. Jerak eta Naroak. Bere azken sake ateratzera dator. Iturriaga. Atera du sakea, Maite Geraman. Naroak luze atzera. Naroak bien tartera, Maitek jaso. Jerak txoko bandeja da, Natale Galtxa. Naroak jaitsi, eta tanto. 22 eta 12. Txapelketako Ligaxkaren 6. puntua. 6. puntua, ez 5. 6 partidatik 6tik 5 irabazita. Amaitu dute Ligaxka. Naroak eta Jerak 12rekin bukatu dute. Natalek eta Maitek eta tartetxo bat ardezagun egin beharreko kalkuluak egin eta galdetu behar zaionari galdetzeko. Iturriaga Agirre bikotearen arerioa zein izango den argitu beharko baitugu. Emanaldia amaitu aurretik, horren aurretik, baina azkar estatistikak errepasatuko ditugu. Jerak egindako 2 izan ditu, bana irekita eta sakez eta galdutako pilota bakarrarekin amaitu du partida. Naroak 6 egin ditu, 2 atzean eta tejadaz eta beste bana bien tartera jota eta zabalean, galdutako 2 izan ditu. Natalek egindako 2, irekita eta bien tartera eta galdutako 6, eta Maitek galdutako pilotarik ez du izan eta atzera jotako 2, eta argitu digute jada gaurko partida bera izango dugula gaur 8 finalean. 12 eginda aski izan baitute. Natale Aranburuk eta Maite Mugikak datorren asteko finalerako sailkatzeko, eta beraz datorren asteko finala gaurko partida bera izango da. Hementxe naiz irabazleekin. Zorionak neskaketzen partida erraza, zeuek sentsazioak biltzera etorri zarete datorren asterako sailkatuta zaudetela jakinda, baina puntuarekin etxera. Bai, egia esan, finalako sailkatuta geunden, baina partida danak irabazita jutiare, konfiantza aldetikan beste gauza bada, eta esan dezuna gaurko puntuare garrantzitsua esan guretzat, oso guztua gaude egindako lanakin da iten egean txapelketakin, eta finalea. Partida ona jokatu duzue. Bai, nik uste partida hori joka deula, hor fallo batzuk egon dia, baina nik uste partida politia izan dela, jokatzakoan neuentzat bastante komoda neon horratzian bai ezker eskubi, eta nik uste bestiak partida gorra jokatu dutela, baina behaik beste maila hobio ematia dakaela, eta gaur igual nerbilu batik ano ez duela behar beste jokau. Eta Maitek zenbaitetan ere nahastu zaituzte, askotan atzetik aurrera biak pasabeharrean izan zaretelako partidan zehar. Bai, hor pare bat tanto egon dia, hiera atzela eta ni aurrela ibiliganak, baina nik uste ja elgarret ondo ulertzeula, ondo kubritzeula kantxa, eta bai, egia esan Maite beti nahazteu, eta ala eta guztize egia esan konfiantza dozuakin. Eta zeu gainera Naroa, tantoa bukatzeko aukera izan dutunetan ere bukatu duzu? Egote egun batzuk izan ezerratatzen, gaur nahi dana atazai, eta egia esan oso guztua. Eta aurrean zeu Natalerik tantoak sartu nahian ibili zaraiera, baina defentsa lan hona erakutsi du. Bai, pilotaleku zaizen ez, egia da erasorako pilotalekue dela, lurretik asko ateatzen delako, eta erasoan zebilenak bentaja zeuken ez. Ez da errexai jokatzeko pilotalekue, baina nik uste gu gaur sentsazioak biltzea etorri gala, behintzat minik hartu gabe bukatzea, bi helburuk lortuta, baina finalen pentsatzea. Eta aurkari, hauesek izango dituzuen, Natale eta Maite argitu dute misterioa, bakarren batzuek eta 12rekin aski izan dutenez, berriz ere partida hause bera errepikatuko da gaur 8 finalean. Bai, nik uste berein aritu zaiola partidun zehar ez, markaiun kontraitze horrek beti tentsio ezberdina sortzen da, oso zaie da tanto kopuru bat behar duzunen ez, partidu hola jokatzean aritu zaioa pixkoat. Baina, lanbetekoa beste partidu bat izango da ez, pilotaleko guztiz aldatzen da, eta final baten beti dakiu ez, tentsioa jokoan, gauza asko jokoan, eta dena eman beharko bikote handi horre irazteko.
Zeuk esan duzu, finalak beti dira desberdinak eta ez du gaurkoaren antzik izango. Gaur Ez, zortzikoak. finalak partidu bate izaten die, eozer gauz gertatu iteke, txapelketan zehar demostratu du bikote haundi egiten duela, eta beraengatik ere pozten ga, ez? Azkenen, guk badaki gure lana ongin beharkoula, eta zorionez oso ongi aurkitzen ga gure, elkarrekin gero eta konfiantza handiagoakin, eta guk gure eman barraukeu berai irazteko. Naroak ondo bukatu duela esan diguzak nola bukatu duzu? Ongi, hor hankakin abie, zuntz haustura txiki bat izan ulako plazako finalen, eta gaur helburu beteta ez, minik erun hartu nahi, behintzat sentsazionakin bukatu eta lortuta pozik, ez? Eta minik ez baduzu hartu prest, beraz, finalerako. Prest, aitzaikik ez da izanen. Ederki ba, zorionak nesak eta gaur zortzira arte. Eskerrik asko. Hau esek, irabazleen ditzak, eta ez dakit hauek ez dute diren irabazleak baino alaiago. Natale Maite, tanto kopuru txikia egin behartzen duten, eta egin duzue 12rekin aski, finalean izango zarete, Labriten. Bueno, pues no sabíamos, la verdad, yo no suelo hacer las cuentas. Se me había puesto ahí difícil, pues al ganar otra vez Ainhoa y Irati, no sabía quién se clasificaba y a nosotros al no salirnos el partido también, pues estábamos ahí y acaban de decir, así que estaría una tarde, una alegría terrible. Partida ona jokatu duzue, behar bada nerbioek ere lotuta izango zintuzteten, baina alere maila polita erakutsi duzue. Bai, ez nik uste azkenen urduritasunek nahi gehien bat gaizkin ditela, ze oso lotuta sentitzen nintzen kantxan disfrutau gabe, eta azkenen nola ez zen egigun ez dara tanto nola zijo zen da urduri, eta ez eta asko disfrutau gaio, bai jakin da pixka lasaiago. Eta jokatzeko ez da bat ere pilotaleku erraza, Elgetako hau. Ez, egi esan asko irristatzen zon, frontoie, baina azkenen bi pare jantzako berdintzeon, eta behaiek askoz gehiago amoldau eta hobeto ibili dira, eta guri gehiago kostau zaigu. Datorren asteko bat galdetuko dizuet, finalak beti dira desberdinak eta gaurkoaren tankerarik ez dut uste izango duenik, gaur zortziko finalak. Azkenen partidu guzti desberdinei, gubakigu behaiek oso bikote gorra diela, eta oso zai jaldi badizkiguela gauzak, baina guk gurea emango deu eta aldu nahingo deu. Ederki baneskak, zorionak eta datorren astera arte. Eskerrik asko. Hau esek bedaz, gaurko partida honetan aritu diren lau pilotarien hitzak, pilota zalen zorion mezuak hortxe ari dira jasotzen eta 22 eta 12koarekin esan dugu. Partida hause bera errepikatuko dela gaur zortziko finalean, Jera Iturriaga eta Naroa Agirre izango ditugu batetik. Okerrezpa naiz gorriz, ligaxka ere aurkariek baino puntuko apuru handiagoarekin amaitzea lortu dutelako, eta aurkari Natale Aranburu eta Maite Mujika izango dituzte. Finala gaur 8 izango da urriaren 5ean Iruñeko Labrit pilotalekuan, arratsaldeko 7:00 aurrera. Partida horren aurretik izango dira, baita neska txikien partidak ere ados pilotako eskolaren neska txikiak izango ditugu aurrena protagonista Iruñeko Labriten, eta horren ostean izango dugu udako bigarren eta azken lehiaketaren, udara Kaixabank izeneko lehiaketaren final nagusia gaur 8 Iruñeko Labrit pilotalekuan. Arratsaldeko 7:00 hasiko da jaialdia, esan bezala partida bakarrekoa aurretiaz, nesken partiden aurretiaz jokatuko diren nesken partiden ostean, eta geu ondo garela arratsaldeko 7:00 10 gutxiago, 7:00 5 gutxiago inguruan, horri izango gara Iruñeko Labrit pilotalekuan. Final horrek zer eman behar duen, zuzenean eta osorik kontatzeko gertu. Besterik ez beraz, gaurko Zelgetatik pilotatzaleok, plazer baduzu esan bezala, datorren larun baterako urriaren 5erako utziko dugu hitzordua finkatuta. Hortxe, espero zaituztegu, Iruñeko Labriten ezpada, Ados Pilotaren YouTubeko kanalaren beste aldean. Besterik ez, plazer baduzue, gaur 8 arte, izan ondo, arratsaldeon Elgetatik.